Eta gaurkoan literatura kontuak izanen ditugu mintzagai, horretarako Los dueños del viento izeneko liburuaren idazla hementxe daukagu, Patxi Irurzun, arratsaldean eta ongi etorri xala telebistara. Arratsaldean. Bueno, bakigu sorginkeria, piratak, novela historiko eta interesgarria daukagula hementxe eskuartean, nola sortu zen horrelako gai baten inguruko liburua egiteko ideia? Ba, ideia sortu zen orain dela 10 urte edo 10 urte baino gehiago, 2004an izan zen, hain zuzen ere, eta liburutegi batean, Zibikanen liburutegian, egun batean ikusi nuen hortik liburuzko edo folieto txiki bat, irakurketa agi da, piratei buruzko, eta hartu nuen, eta han gomendatzen zituzten hainbat eleberri, La isla del tesoro eta horrelakoak, baita filmak ere, eta batez ere, eta hori izan zen niri gehien interesatzen zitzaidana, musika. Piratek teorian entzuten zuten musika kajun, eta hori, orduan ni hasi nintzen disko horiek entzuten, eta piztu zen pizkat nire jakin-mina, eta liburuak ere hasi nintzen irakurtzen, eta modu horretaz ezagutu nuen euskal piraten historia edo piraten errepubliko libertarioak Karibe itsasoan, eta jakin nuen piratak gehienetan bihurtzen zirela piratak egoen kontra edo derrigorrez tripulazioak osatzen zuten Europako jende pobreena edo baztertuak eta hori. Orduan ni erabaki nuen liburua idaztea eta nire protagonista izatea Zugarramurdiko sorginaren semea, eta hor dago pixka bat lotura bi mundu horien artean. Eta gutxi gora bera obsesioa bihurtu zen niretzat piratak eta hori izan zen pixka bat txinparta. Osongi, liburu hau idatzi baino lehenago ere badituzu aurretik gehiago, ez, idatziak? Bai, idatzi ditut liburu pixka bat eta gainera denbora oso luzea izan da prozesua liburu hau idazteko, baina bitartean idatzi ditut beste liburu batzuk, ez da. Laburragoak, ez? Aipatu diazu, nahiko lodia da gainera. Bai, ipuinak edo, bai. Osongi, eta gai ezberdinen ingurukoak izan dira? Bai, normalean nire liburuak izan dira gaurko egunean, ez da. Hau aldiz, oso, amazazpigarren mendean kokatzen da, eta horregatik izan da gogorragoa edo ez dakit, ahalegin handia egin dut idazteko. Liburu hau idatzi aurretik zen nolako harremana zenuen gai honekiko? Bazenekien, asko ikasi behar izan duzu, liburu asko irakurri dituzu hau egiteko? Egia esan oso gutxi, ni ezagutzen nuen, irakurri, txikian nintzelarik irakurri nituen lehen aipatu ditudan liburuak, La isla del tesoro eta egile horiek, ez da. Zagunagoak diren horiek, ez? Bai, edo Emilio Salgari, Jack London, horiek, ez da. Eta alde batetik, omenaldi txiki bat da liburua. Liburu hori esker, ni irakurle bihurtu nintzelako orduan. Eta gainera ez da omenaldi bakarra liburuan zehar, adibidez, nire protagonista musikaria da, itsasontzi pirata batean, eta bere kantak Drogasen edo Kutxi Romeroren edo Krimen Uriberen letrak eta bertsoak erabili ditut, eta bere baimenarekin, kameo horiek egiteko. Eta hori, eta gero sorginei dagokienez, ezagutzen nuen tipikoa edo kondaira, ez da, akelarrea, deabruak eta gaueko hegaldiak, baina noski gauza horiek ez dira benetakoak, sorginak ez diren existitzen, orduan ni saiatu naiz
azalpen logiko bat ematen liburu horrekin, ezta, eta bueno, kontatzen zer gertatu den, zergatik gertatu zena, eta bueno, kontatu dut adibidez nolakoa zen Zugarramurdin eguneroko bizitza, eta gero Logroñon gertatuko auto de fe, gauza horiek. Horre jende asko aipatzen du, ez? Elizak eta inkisizioak fantasia handia izan zutela, ezakit gero, egin zutena argumentatzeko, edo, ez? Bai, lehen esan dudan bezala, ez da, agian bere buruan, pentsatzen zuten benetan gauza horiek gertatzen zirela, ezta, baina, ez da, sorginak ez dute gan egiten eskobaz, ezta, orduan, ez dituzte igelak erditzen, ez? Orduan, nire helburua edo ni saiatu naiz, hori azaltzen pixka bat modu logiko batean. Realistagoa batean. Bai. Eta horregatik agertzen dira, adibidez, deskribapenak, Logroñon autodefeen, edo ustezko akelarreak nolakoa ziren, ezta, liburuan jaiak dira, eta hori. Zer dakigu Logroñoko autodefe horri buruz? Desinformazioa asko daukagu horren inguruan? Nik uste dut baiet, sorginen kontrako prozesua eraman zituzten Logroñora, egiteko autodefe epaiketa bat, eolako zerbait, eta azken batean erretzeko sorginak. Eta agia zen, garaia horretan izan zen zelako gertakizuna, jende asko joaten zen herri guztietatik ikustera, eta nahiko gogorra, ezta. Hor gainera, aipatzen den moduan, erretzera eraman zituzten asko hilda eraman zituzten, ez? Asko hil ziren gainera, Gartzelan, eta gero desfile batean agertu ziren bere gorputzak eta hori da en efigie uste dut esaten zuena, eta zer ikasi duzu liburu honekin? Pentsatzen dut 10 urte hauetan emanen zizula, ez? Ikasteko adixente. Adibidez, sorginen kasuan, sorginak, Urdazubiko jendea, Urdazubi eta Zugarramurdi ondoan daude, baina Urdazubiko jendea morroiak edo zierboak ziren, Urdazubiko abadiaren zierboak, eta Zugarramurdikoak aldiz libreak, orduan salaketak eta sorginen kontrako prozesua agian gertatu zen haiek kontrolatzeko, orduan edo abadiaren menpe izateko, hori alde batetik. Izan ere, salaketa atera zen abadiatik, eta gero beste alde batetik Zugarramurdiko neska bat joan zen, edo itzuli zen Ziburutik Zugarramurdira, eta hango inkizidoren gandik ihes egiten, eta agian bere burua babesteko edo hasi zen bere auzokideen kontra salaketak salatzen. Orduan, prozesuaren atzean alde batetik daude hori mendeku domestikoak edo, eta beste alde batetik Eliza partetik kontrol soziala edo. Hori guztia lantzeko dokumentazio lan handia egin behar izan duzu, zeibi zara liburutegi asko eta buru belarri, herrietan hor Zugarramurdi eta Urdazubin ere gontzara, nola egin duzu hori guztia? Egia esan bidea luzea eta gogorra izan da. Irakurri ditut liburu asko, agian 100 liburu baino gehiago, eta orduan, eta gainera ni normalean nire liburuak lehen esan duan bezala kokatzen dira aurko gunean, eta horregatik
garai horretan kokatzeko Los dueños del viento, ez dakit, hanka ez saltzeko, edo jakiteko, ez dakit, zehatz guztiak, ez dakit nolako ziren arropak edo itsasontziak eta hori, detaileak, ez? Bai, irakurri behar dut asko ez da, eta, novela historikoa da. Komplikatuagoa, ez da? Bai, horregatik, bitartean, hori idatzi ditut liburu gehiago eta, baina, dena den, nire helburua ez da, novela historikoa ez da, nire helburua ez da, historia jakinaraztea. Ez, baizik, eta, dazken batean liburu bat, novela bat da, ez da, orduan, literatura eta horregatik ere, zaindu dut asko estiloa eta, nahiko literario edo poetikoa da, eta, gauza asko elkartu dira hor, eta horregatik esaten dut gogorra izan dela, eta ez dakit hemendik aurrera egingo dudan beste horrelako bat. Bai. Ongi, sorginak ezagunagoak dira hemen gure lurraldean, baina euskal piratak igual ez ezagunago, ez? Agian ez, eta gainera... Ez dira inezagunak bintzat, ez? Bai, beti pentsatzen gunean piratengan, burura etortzen zaigun izenak dira, ez dakit, Barbarroja, Morgan eta hori, baina egia esan... Kanpotarrak, ez? Bai, baina hemen dauzkagu, ez dakit, oso pirata ospetsuak, ez dakit, Jean Lafitte edo Peyote edo Michel Lebasque eta horiek, eta ez dira hain ezagunak, orduan, nire liburuan ez dira horiek agertzen, baina nire protagonista bat, Kutun izenekoa, da, gutxi gora bera, haiek inspiratuta dago, ez da. Nor dira Los dueños del viento? Piratak normalean, Europan nahiko baztertuak ziren, edo tripulazioak itsasontzi piratetan jendea, oso jende baztertuta zegoen, eta justizia jezarriak eta horiek, ez da. Orduan, haiek ez zuten, lurran ez zuten ezer, ez zuten etxerik, ez zuten aberririk, ez zuten dirurik, eta, agian zuten gauza bakarra zen bere itsasoa eta haizea, ez da. Orduan, nik horregatik guztiagatik izenburua Los dueños del viento, no? Haizearen jabeak, ez da. Osongi, haizearen jabeak liburu hau nola egituratu duzu eta nola antolatu duzu? Zen ekologia da, Kapituloka edo nola... Bai, eta gutxi gora bera bi zatitan, ez da, sorginak eta piratak, ez da, eta lehenengo zatian agertzen dira sorginak edo Zugramurdiko mundua eta Logroñon gertatuko, eta gero ja bigarren partean, hor daude, protagonistak joaten dira Amerikara, eta kontatzen ditut bere abenturak piraten eta filibusteren artean. Hori da gutxi gora bera, bai. Osongi, dena aipatu dugun moduan, piratak baztertuak izanen ziren, baina bidaiariak eta munduaneko ongi ezagutzen zuten, ez? Bai, egia esan, baztertuak izateko, ez? Bai, haientzat abagune oso polita, egian ez da bere abagun bakarra, ez da, baina, eta horregatik zabaldu zuten euskal piratak eta marinelak, ez bakarrik piratak, arrantzale asko joaten ziren bakailorera Terranobara eta, bizitza bilatzera, ez da. Zer nolako harrera izan du liburuak? Nahiko ona, ez dakit, liburu denda guztietan ikusten da, eta jendeari, ematen du jendeari interesatzen zaizkiola gai horiek, baina dena den pasaren artean kaleratu zen liburua, eta oraindik ez ditut iritsi asko
jaso, baina, bueno, jaso... Gutxinaka, ez? Bai, baina, bueno, jaso ditugunak nahiko onak izan dira, izan didate, bueno, liburu hunkigarria dela, eta polita, eta entretenigarria, bai, pozik nago. Zuretzat ere pozgarria, ez? Bai, pozik nago, bai. Horrelako lan egin eta gero, ez? Bai. Osongi, gainera, aipatu diezu Harper Collins editorial horrekin zaudela, ez? Bai, oso argitaletxe potente da, eta munduan... Lehenengo aldiz, edo? Bai, haiekin, bai. Eta, bueno, niretzat izan da beste pauso bat, agian Nafarroatik, beste leku batzuetan ezagutzeko, eta... Exigentzia maila altuagoa, ez? Zure buruarekiko. Bai, gainera, ez dakit, agian horregatik pixka bat kezkatuta nago, pentsatzen nola izango den erantzuna, baina, momentuz oso pozik, bai. Gure partetik, pixka bat igual bukatzeko hori ezagutzen dugu ongi gure historia. Lehen esan dugun moduan, igual sorginen inguruan badakigu gehiago, ez? Baina liburu honen bidez ezagutu dezakegu gehiago, ez? Gure pirata eta sorginen historia. Agian ez dugu, tamalez ez dugu ezagutzen gure inguruan dagoen gauzak edo gertatu dena ez da oso ongi ez da, eta adibidez ni txikitan joaten nintzen Ezkaba mendira eta San Cristobal gotorlekura ikustera edo hortik jolastera nire amarekin eta nahi arrebakin eta inork ez zidan inoiz kontatu zer gertatu zen. Eta piratekin, euskal piratekin, gauza bera gertatu da, ez dugu ezagutzen... Mende asko atzerago, baina... Eta horregatik agian, hori nire helburua ez da, hori... historia, letra larriz, jakinaraztea, baina, agian eleberriaren bidez lortzen badut, norbaiten jakin mina piztea, ni posiko nahi, bai. Gainera ipatu duzu moduen, agian zehatz-mehatz liburu historiko bat ez duzu egin, baina 17. mendean kokatu ahal izateko aipatzen dituzun detaile horien oinarri bat izan behar da, ez? Bai. Gaian izan da niretzat gogorrena edo eta horregatik batzutan usten nion liburua idazteari eta hasi nintzen beste liburu batekin eta gero berriro erritmoa eta giroa hartzeko hasi behar nuen berriro liburuak irakurtzen eta aria hartzen eta hori zen gogorrena. Oso ongi Patxi, eskerrik asko Txabla telebistan izateagatik, ea harrera oso ona duen liburuak eta gonbidatuta zaude berriz ere nahi duzunean, hementxe Txablan izateko. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Eta zuei ere eskerrik asko eskainitako arretagatik, arratsalde ona pasa eta bihar arte.